Kaixo, marrazkia eta datuak jarri ditut. Marrazkia hemen dago, gaztelu bat, hemen ura dago, ura, geolurra, eta teorian hemendik jarri bat dugu eskailera hori. Ezta? Horrela izango da eskailera. Behar duguna. Eta zabalera 5 metrokoa da, beraz ezin dugu ura arago jarri, eta altura, gazteluaren altura 12 metrokoa da. Orduan, galdetzea dutena, eskaileroren luzea zenbatekoa izan behar du, iristeko horrea. Triangelu egin dezagun, hori da prozeduraren lehenengo datua. Horan, jartzen du triangelua, eta triangelu honetan dugu zabalera 5, altura 12, eta hau da angelu zuzena. Zein da hemen hipotenusa, luzena? Luzena hau da, ez dakiguna, eta horri A deitzen diogu. Luzenari A, orduan formula jartzen dugu, A berbi berdin, B berbi, C berbi, eta jartzen dugu. A berbi berdin, honi deituko dugu B, 12 berbi, gehi 5 berbi. Zen bada 12 berbi, hori burutzik hasi bat dugu, 12 bider 12, 154. 5 bider 5, 25. A berbi berdin, 154 gehi 25, 169, berreketa hori bestalera erroketa bihurtzen da, A berdin, 169, eta niko uste dut hau buruz badak ez dutela, kasi gendu behintzat, da 13. Orduan, 13 bider 13, 169 delako, orduan, soluzioa edo emaitza zein da? 13 metro. Hau da, lehenengo problema. Bigarrenarekin hasi bat dugu. Orain, marrazki bat egin dut lehenengo. Lauki zuzen bat. Badakizue. Lauki zuzenak zer ditu? Angelu guztiak 80 gradukoak. Beraz, angelu zuzenak dira. Altura 7 cm eta diagonal bat 25 cm da. Orduan, hemendik galdetzen dute oinarria zein den. Atatzen dut triangelua. Hau da, angelu zuzena. Eta beti bezala, bi datu jakingo ditut, eta batez, orduan, hau badakit 25 dela, 7 goiti bera, eta hau izango da, zein, A, B edo C. A, derrigorrez ezin dugu jarri. Ze A, hipotenusa da, 25 hau. Orduan, jarri behar dugu edo B edo C, berdin du. B edo C deitzea. Nik deituko dut B. Baina C jartzen badere ondo dago, B. Orduan, formula jarriko dugu. A berbi, berdin. B berbi, gehi C berbi. Orduan, hau da, A berbi, 25, berbi, B berbi, gehi 7 berbi. Orduan, 25, bider 25. Ikasiko zenuten buruz, ez da? Serion 25. B berbi, 7 bider 7, berrogeita bederatzi. Orduan, egin ditugunean, berreketa hauek, B isolatu egin behar dugu. Beraz, B-ekin dagoena, bestalera pasatzen dugu. Orduan da, 725, ken berrogeita bederatzi, berdin, B berbi. Orduan, 725, ken berrogeita bederatzi egin behar dugu. 725, ken berrogeita bederatzi, men 6, laburako, 5, 7, 576. Beraz da, 576, berdin, B berbi. Horren, B bakarrik utzi behar dugu. Zer da hemen berbi, horra pasatuko dugu bestaldea, erroketa modu. Horren jarriko dut horrela, 576. Bueno, hau egin behar dugu. Ea zen bat hartatzen den. Atea bat zaigu, 25 baino txikiagoa. Ze kateto bada. Horren jarri dezagun, 576 erroketan, badakizue, binak hartu behar dela, bi bider bi, hau da 5, bi bider bi, 4. Bat sobera. Orain, koatzen zartela egiten zen, bi gesten da, 4, eta hori gesten da. Zenbana, 54, 54 bider 4, 4 bider 4 amasei, bat burrako, 4 bider 4 amasei eta bat amazazpi. Kentzen dugu, eta 0. Beraz da, 24. Orain, emaitza da, 24 zentimetro. Guazen urrengo egitea.